Hainbeste irakas, hainbeste ikasgai, beti gaude zain, gure notei, Migela beharko ditugu, hainbeste penko jartzeagatik. Gora piratak eta lapurrak, gora azterketa egunak, guztoko ditugu gulak, Aginaga markakoak onak. Ditugunak. Institutoko amama, dapetan beti onena zara prehistoria erakusteko. Urtero beti benbizarerrak daude, ta teknogelan ditugu ere abesti honen bizua zuretzat. Gora piratak eta lapurrak, gora azterketa egunak, guztoko ditugu gulak, Aginaga markakoak onak. Gora piratak eta lapurrak, gora azterketa egunak, guztoko ditugu gulak, Aginaga markakoak onak. Guk ditugunak. Horrentekoak idatzi, abesti hauen txun eta gero bitartean gu korrika, bagoaz